hasiko gea, azkenean, hori ez dakit aurkezpena igual pixkat xumeagoa egingo dugu, zen denok ezagutzen dugu elkarria, ez? Eskerrik asko hemen egoteagatik, gurekin egongo dira denbora osoan, ez dakit zein den zein, Nekane eta Ainoa, zeinu hizkuntzara gure hitzaldia pasako dutenak, eta emakume honetxean gaude, hau da Jabetxe Feministarako eskolak prestatutako ekintza bat, badakizue eskola honek esparru asko jorratzen dituela, hoien artean hitzaldiak, prestakuntzak, ikastaroak, eta beste mila kontu, eta feminismoren alde egiten duela lan denbora osoan, eta hau dela 14. edizioa, uste dut, ez? 14. urtea, badira urteak hasi zirela lanean. Eta xume aurkeztuko du nere burua, baina nik uste dut gehienok ezagutzen nauzuela. Orduan, esan behar dizuet, hasi baino lehen, hitzaldia grabatuko dugula, bistan da. Baina gero galderak eta galderen tartea heltzen denean, hori ez dugu grabatuko, eta horrela jendeak parte hartuko du beldurri gabe eta lotzari gabe. Tarte hori gurea izango da. Eta, bueno, hemen gauden asko, bagara feminista jende euskal literaturan, eskolaren programa barnean dagoen ekintza bat, nik uste dut erdia baino gehiago bagarela irakurle klubekoak. Eta esan behar dizuet, gonbidatuta zaudetela irakurle klubekoak ezaretenok, datorren maiatzaren 7, asteazkenean, komiki baten inguruan arituko gara, eta gaur etorri zaretenok komiki zaleak zaretela pentsatzen dudanez gonbidatuta zaudete, nahi esan eskero. Persepolis komikia aztertuko dugu. Bai, etorri? Negozu? Eta, bueno, ni agurtzaren naiz, paperean jartzen du, naizela marrazkilaria eta ilustratzailea, baina egia esan, ni gaur honea etorri naiz, zure eguzki sistema horretan, naiz etorri sortzaile, etorri naiz komikizale eta irakurzalea morretua naizelako. Eta txikitatik lehenego naiz gogoratzen, 4-5 urterekin, joan ginela oporretan Berriara, hondartza ederra daukan toki batera, eta deno gaixotu ginela jan genituelako mojojoiak, kiski zeudenak. Deno gaixotu ginen, eta ze poza, zen aitak teberoak erosi zizkidan, Portadelo y Filemón eta goroa, ze ondo gaixorik egote. Ordan hori betiani gustatu zait, izatea hor teberoak nire ondoan. Eta lehen zurekin hitz egiten, zaten zenuela bolada batean, usatu egin zenituela komikiak, duela 25 urte, joan nintzen, ni beti izan naiz komikizalea, ez du galdu, egia da komiki asko nazkagarri xamarrak zirela botatzen zuten irudia bazala arbuiatzekoa, baina ere oso zale izan naiz beti. Eta zuloara joan nintzen, da dendariak esan zidan, hartu nahi duzu parte eztabaida talde batean, eta eztabaidaren funtsa bazen zergatik ez dituzte emakumeek komikiak maite. Zergatik ez dituzten gustoko. Eta esan zian, kostata ari zela lortzen zenbait emakume benetan zalea gineno. Eta hor eztabaidak oso interesgarriak izan ziren, eta alde batetik nik uste du bazala arbuiatzea komikien azaletan agertzen zena atzera botatzen zuelako, bazan emakumen kontrako indarkeria. Baina baita, gero jende askok lotzen zuen komikia, Asterix eta Obelix, Mortadelo Filemon, eta besterik etzela ere pentsatzen zuen jende askok. Batak zein besteak, eta liburutegietan gaur egun sekulako eskaintza dago. Baina lehen bazegoen, El Bizir Digno Guz, El Lucky Luke, eta Mafalda ere bai, egia da, Mafalda ere bai. Eta pozgarria da, pasatu dira urteak liburutegietan, badago eskaintza, badago sortze lana asko sanitzagoa da, emakumeek egiten dituzten komikiak hor dauzkago eskura, zen gaurko kasuan adibidez, ez talian egon da, emakumeek komikiak egin dituzte, baina ez ditugu ezagutu askotan.
eta gaur Josuneri esker ezagutuko ditugu eskutatutako hoietako bat. Aldaketa horren liburu mugarria Persepolis izan zen. Komiki gintzaren historiagileok egiten dugu nahiko argi Persepolis. 2000 urtea, gutxi gora bera? Bai, eta Persepolis eta gero. Hor dago marra gorri-gorria. Segulako aldaketa bai, sekulakoa. Bai. Ja, etzen hain garrantzia hondikoa, irudia bera, edukia zan. Orain, erakargarri egingo dagoena, así que... Bai, gustura, gozatuko duzue, gainera da maestralan bat. Ez da bakarrik oso berritzailea izan zalako. Kontatzen dituen historia kontatzeko era gozatuko duzue. Behin eta berriro gainera, askotan irakurtzeko ematen du. Bueno, eta aurkeztuko dizuet Josune Muñoz, euskal filologoa, eta hau, euskal literatura kritika feminista aitzindaria. Epa! Eta eskolastika proiektuaren sortzaile eta gidaria 2003-tik, ez? Eta oso polita iruditu zitzaidan zerbitzu literarioak eskaintzen dituzuela. Bai, zerbitzu literario feministak. Metodologia feminista, zerbitzu bera feminista, edukia feminista. Baina kontzeptua zerbitzu literarioak, oso polita da, ez? Bai. Eta bada. Badaukate sekulako komikteka feminista, emakumeek sortua, proiektu pila bat bideratzen dituzu, ez da bakarrik hitzaldiak eta zerbitzu literario horiek, egonaldiak eskoletan egoten zaret, milak kontu jorratzen dituzue. Urteak dira. Así que... Eta bitxikeri bezala aurrekoan jakin nuen zu azarela erromintzelaz dakien azken pertsona. Erromintzela badakizu ezer den, hijitoek sortutako euskara eta kalo edo euskara eta romani. Eta berak badaki. Bai, ikasi nuen, Bizkaian bizirik zeuden azkenengo 2 erromintzelekin. Bai. Irakatzi behar diguzu. Eta, bueno, pues besterik gabe, 2022an eskolastika beraien proiektuari zirgari saria eman zioten berdintasunaren alde egindako lanagatik, eta... Astuta neukan baina egia. Bai, duela 2 urte edo 3. Bai, duela gitzi bai, egia. Eta hori, egun hauetan esan dizudan bezala, azken bola hontan, entzun ditut bere hitzaldi pila bat, ezagutzeko bera, eta asko gustatu zait, bazerela nire ustez. Argia eta beratza oso, baina ulergarria eta sakonaldi berean. Zen entzuten duzunean zerbait, sentiarazten zaituena, ai ama, ez dakite zer, ez dut ulertzen. Ez oso, ez, argia denean, lan pila badago atzean. Eta asmoa jendeak ulertzeko, ez sentitzeko importante, jendeak ulertzeko. Eta gozatzeko. Eta hori eskertzekoa da. Vale. Eta bera, zurea. Bueno, mila esker. Ai, ze aurkezpen ederra. Ai. Baina gero pentsatu dut, bueno, esan dago guztia egia da. Jusera da. Claro. Bueno, egin dudan guztiat ez dut urte berean egin, Osea, markadak eman ditut hau guzti hau egin arte edo lortu arte edo... Baina, bueno, oso gustokoa izaten den hitzaldi batera etorri zarie. Eta ni bereziki gustura ibiltzen naz, hitzaldi hau dinamizatzen zorioneko hasiera, erdikoa eta bukaera duelako. Eta hori, emakume sortzaile bat eta gizonezko sortzaile bat daudela oso gatza izaten da. Así que, beitu. Gaurkoan, Robert Crumb, Aline Kominsky. Seguruenik Robert Crumb ezagutzen duzue, bera fizikoki espada bere izena ziur, zeda komiki undergroundaren aita, eta alboan duzue Aline Kominsky, bere emaztea, edo alderantziz, hemen duzue Aline Kominsky, eta alboan Robert Crumb, bere zenarra. Eta atzekaldian haien lan ezberdinak. Begiratu, zela agertzen diren, haien jarrera, ez, bai, eskutik helduta eta zer
zer sentitzen da? Bikote hau ikusten duzunean, moten da hau, zer? Ez? Zer sentitzen, hau da, aurkezpena. Ona hemen, Robert eta Lin. Eta zer sentitzen duzu edo harreman ona, harreman, bueno, normala, harreman zer harreman deduzitzen duzue? Oso serio daude. Bai, seriorena egiten ari. Zegero ikusiko duzue, dala oso bikote umoretsua. Da sortzaile bikotea eta bikote sortzailea. Biak. Bueno, a ber, zelan egin dut gaurko informazioaren bilkura, non topado da, non gordetzen direz aurkituko eta kontatuko ditudan datuak. Bueno, batetik, Robert Kromneren inguruan bere recuerdos y opiniones izeneko autobiografiatik hartu ditut, eta itzulita dago. Izan ere, Robert Kromnen lan osoa, eta osoa esaten dudanean, haundia da, edo luze-luzea da bere lanen zerrenda, eta Alinerena. Alinek ere bere autobiografia sortu zuen, baina hau ez dago itzulita. Orduan, hitzaldi honetan zehar, ezagutuko dugu bikote hau, ezagutuko ditugu bikote honen emaitz ezberdinak, lan ezberdinak, zeregin ezberdinak, baina baita ere, ezagutuko dugu komiki munduan bakoitzak izan dauen harrera, bai, eta eragina, eta fama. Eta gainera, oso hitzaldia aproposa da ikusteko edo ikustarazteko, ze, entzun egingo duzue, baina bereziki ikusteko hitzaldia da, eta sorte handia dakazue bineta alako formato handietan ikusizatearena. Eta baita ere ikusiko dugu zeintzuk direzen sortzaileen inguruko aurrejuzkuak. Zeintzuk direzen gizonen inguruko aurrejuzku positiboak, eta emakumeen inguruko negatiboak. Ai ba. Sorpresa. Bueno, a ver, basiko gara. Robert Crumb, Filadelfian jaio zen, 1953 eta 53. Horrek esan nahi dau, justu bigarren gerrate mundialean jaio zela bera. Bueno, hemen, bai? Robert Crumb, familia arrun batean, eta oso umetik, bai? Oso komikizalea. Berat dino, komikiak eta telebista ziren haien aisialdiaren fabrika eta lekua, gidoia eta dana, bai? Orduan, berak eta bere anaia nagusiak irakurtzen zituzten, eta anaia nagusia hasi zen oso harin, oso gazte, baita komikiak sortzen. Hemen garaiko telebistako protagonista bat, gizona eta bere panpina, el ventriloko Buffalo Bob Smith. Hauek garaiko zerak. Bueno, familia Kaliforniara doa, bizitzera. Verá, que de niño mirábamos mucho la televisión y estoy convencido de que tuvo una gran repercusión en mí a tan temprana edad. Eta bereziki flipatzen zuen, eta eske gero ikusiko ditugu oinarte kontatutako anekdota eta pasadizoen islak, bueno, begitu Andra hau eta gizona. Ez da Robert Crumb oraindik. Antzeko irudiak baditu, baina ondino ez da Robert Crumb. Veradiño, todos los medios de comunicación de masas presentaban por entonces la imagen de una América consumista y feliz. La vida familiar, equipada con todos los electrodomésticos posibles, era agresivamente propagada por doquier, suscitando una contradicción que resultaba agobiante y turbadora. La ilusión era lo opuesto de la sórdida realidad de cada día, con padres estresados que discutían sin parar, preocupados por llegar a fin de mes.
La media crean mundos de fantasía y cuando tratamos de vivir en ellos no entendemos por qué no funciona. Es una promesa que no se cumple jamás. Palabrería de curandero. Mi cabeza era un basurero de imágenes y contenidos mediáticos. Pasé mi infancia absorbiendo tanta mierda que mi personalidad y mi cerebro están saturados. Solo Dios sabe si eso puede llegar a afectarte físicamente. Ya de niño me fui interesando en esas esculturas pretéritas. Me volví un crío nostálgico sumido en fantasías Our Gang que exhibía la televisión. Robert Crumb kontatzen ari dena da garaiko American Way of Life. Bai? Oza, Amerika distiratzu perfecto, fantastiko hori komikietan, ohiko komikietan islatzen zana. Baina, haien hitzen arabera, Robert Crumbren hitzak dira, alegia, bere kezka zan Amerika argitzu horren atzekaldian zegoen itzala. Beraz, hasieratik sortutako komikiak izango dira itzal hoietan sortutako komikiak. Izan ere, underground izena jasoko da benak, bai? Oso gazte hasi zen margosten, eta Robertek bai izan zuen prestakuntza artistikoa. Bai jaso zituen ikasketa artistikoak eta hainbat akademia moduko lekuetan egon zan prestakuntza jasotzen. Eta hasieratik oso goi mailako lanak sortzen zituen, bai? Hemen baduzue bere anaiarekin sortutako 3 fanzin. Fanzin edo do it yourself. Fanzinak zer diren badakigu ezta, edo azaldu zeu? Zer egiteko, pindaba? Fanzin bat zer. Fanzinea bada, hori, zuk esan duzuna, do it yourself. Elkartu zenbait pertsona publikazio bat egiteko, dirurik aterako ez duena, baina nahi duena kontatuko duena. Eta horretan aritu ginen gu zenbait urtetan Naparjaiz fanzinearekin. Ekarri dut. Bueno, zer gertatzen da? A ber, 1900 da 50 gaude, eta ez dakite estatu batuetako komikintzaren inguruan zenbat dakizuen, baina garai horretan komikiek eraman behar zuten zigilu bat salgai izateko. Zigilu horrek frogatzen zuen edukiak kontrolatuta zeudela, eduki politiko eta baita ere sexuaren ingurukoa, bai? Ziren, zekaro, ja garai horretarako oso, bazekiten jakin komikiak oso baliogarriak ziren edo oso aprobetzagarriak ziren baita ere eduki ezberdinak eta ideologia ezberdinak jartzeko, islatzeko eta irudikatzeko. Karo, horrek zigiluak izateak edo eramateak bazekarren gero errez saltzeko aukera. Bazegoen zirkuito komenzial bat, bai, olakoak eta ezagutu ditugu. Eta guztiak ez ziren gure garaian gozoki dendak, estankoak, kioskoak eta estatu batuetan bazeuden komikiak saltzeko dendak, komiki dendak. Oindino hemen existitzen zirenian. Eta, klaro, zigilu horrek ekartzen zuen kontrolaren nolabaiteko, edukiaren nolabaiteko kontrola, zensura ere izan ziteken. Eta beraien edukia bestelakoa zelez, hasieratik bazekiten beraien komikiek ez zeutela izango ibilbide komerzial hoietatik, bai, salduak izatearena. Beraz, edukia hain nahi zutena izango zen, baina bestelako zirkuito bat sortu behar zan. Beraz, komiki sortzaile hauek, baziren, komiki, bezala, objeto berri hoien sortzaileak, baina baita ere dinamika eta beste, hori, distribuzioaren ardura. Karo, non saltzen ziren? Bueno, Robert Crumbek berak kontatzen du kalean,
jendeari interesatzen zaizu, behitu ze komiki ederra, interesatzen zaizu, oso interesgarria da, barre egiteko erosi, bai, gero hortik joan ziren, alako, bueno, zepsotetara eraman zituzten. Baita zirkituan egoten ziren marihuana saltzeko dendak. Zirkuito horren barruan erdi sasi legalak ziren beste denda batzuetara. Imaginatzen duzue? Bai? Bueno. 1962an Ohiora doa, eta 1964an Dana Morganarekin ezkontzen da, oso gazte, 21 urte dituela. 1967an Robert bera bakarrika da, emazte barik, underground kulturaren erdigunea den San Franciscora doa. Eta hauek dira komiki hoiek. Zap, Motor City, Despair. El dibujante underground preferido de América. Un aplauso fuerte para mí, Robert Crow. Txuri beltzean, sekaro, ez zegoen koloretan ateratzeko ez diru nahikorik, ez aukera hundirik. Bai? Txuri beltzean, eta karo, horrek ekartzen zuen historia kontatzean dramatismo handia, txuri beltzak dakarrena, baina baita ere, apropos sortutako txuri beltzezko itxusi suertatzeko apropos egindako estetika bat. Bai? Baina, klaro, lehen esan dugu, komiki hauek ez zeukaten gobernuko kontrolik, kontrol bako materialak ziren. Eta emakumei zegokienez, kontrol horren faltak ekarri zuen emakumen kontrako indarkeria itzela. Antza, fantasiak, gizonezkoen fantasiak oso violentuak ziren, bueno, Robert Crownena ditxienez, bai? Eta 1970ean edo hortik inguru, ja, komiki mota honek bazuen ospea, ja, bazituen bere zaleak, saltzeko dendak, erosleak, zan nahi dut, ja, hasi zen eragina izaten eta bestelako kanon bat sortzen. Baina, eta Robert Crow bazegoen erdigunean eta bazen, lehen irakurri duzuen bezala, el dibujante preferido, baina maisua. Eta hau beti izan da oso delikatua, ze Robert Crownen lan guztietan emakumen inguruko sensibilidadea batzutan terriblea izan da. Emakumeak oso animalizatuta agertzen dira, emakumeek etengabeko gizonen indarkeria jatzatzen dute, askotan deshumanizatuta agertuko dira, eta berak dino, berak behin eta berriro arkitzen zuen batetik zeudela benetazko emakumeak eta bestetik bere fantasietako emakumeak. Baina, klaro, hori zuet zaude irakurle bakoitzaren aurrean azaltzeko, zukazu, a ber, hauek ez dira benetazko andrak, baina tala ere ez dakit azalpen horrekin nahikoa dan material guzti honek ekar dezaken emakumen kontrako sensibilidad eta geldiarazteko ez dakinik. Karo, berat dino beti izan dela oso itxusia, berat dino beti euki dituela emakumen interesa eta ekartzeko arazo handia, ze hori da, orain arte kontatu dudan komiki horren beste ezaugarri bat. Oso autobiografikoa zala. Orduan esan dugu, ibilbide ez komerzialatik ibiltzekoa, norberak sortua, edukin askeak, eta
oso autobiografikoak, eta hori zen ohikoa. Kontatzen ari nazen guztia, basan bestelako komiki bat sortzen, eta azkenean kanonizatuko dauena. Bai? Eta guk honen moduko komikia ezagutu dugu, irakurri dugu, baina da komiki horren sorrera. Bebaitu hau. El placer es nuestro, amigos. Nos encanta dibujar cómic guarros. Nos ayuda a librarnos de la ansiedad, de la represión y de toda esa mierda. Esperamos que leyéndolos disfrutéis tanto como nosotros dibujándolo. Eta ikusten duzu, ezta? Edo beste zera bat, karo, bortxaketaren kulturarako guztiz kaltegarria. Eta da, txantzetan kontatzia, oza, bortxaketa bat egon da, behitu dauzen izerdi, tantak, ez dakigu azizak edo direzen, eta bortzaketa eta gero, gizona doanian Andrak esaten dutxo. ¿Y yo qué? ¿Y si yo no me corro, qué? ¿Ah? ¿Qué morro? O sea, que si yo, no, es que yo me corro no interesa. Hau da, bortzaketa baten zuritzea eta, honen moduko edukiak ziren. Bai? Gehiago ere bazeuden, baina, eta, karo, hasieratik, karo, guzti hau gertatzen zen, Estatu Batuetan, 3. olatu feministaren sorrerarekin bat, bai? Eta guzti honek euki zuen feministen partetik, salaketa, kritika, handia eta gainera askotan zutan jarria eta dino. Pero es que yo tengo que decirle una cosa a las feministas. La verdad es que uno se lo ha de montar de tío importante en este mundo para echar un polvo. Sobre todo si es tan feo como yo. O te lo montas de tío arrollador o algo así, o no te comes una rosca. Y admitámoslas. A todo Dios le gusta echar un polvo. Osa, bere komikietan ere, berak zuritzen zuen bere burua eta argudiatzen zuen zergaitik egin behar ziren barrazki guzti horiek eta bai. Bueno, momentuz Robert Onaino. Eta hasiko gara Alinerekin. Vale. Aline Arnold Goldsmith New Yorken jaio zen 1900 eta 58an. Goldsmith, beraz, judua. Alinek ere bere historioa kontatuko du. Lorito eta Arni, una historia sobre los padres de Cayo. Aline Kominsky, 1900 da, 76, ez dakit ondo ikusten duzue, ze horren ondoan, bai, ikusten da urtea. Bai? Lorito venía de una familia acomodada. Hasta luego, cariño. Dale un beso a mamá y pórtate bien. Cuidado con esa boquita, o vendrá el hombre de saco por tu lengua. No, no quiero. Ay, qué niña tan mal educada. Más vale traerme un regalo. La familia de Arnie era pobre. Su padre murió de apendicitis cuando él tenía 9 años. Ahora que tu padre ya no está, tendrás que ayudar en casa, hijo. No nos dejó gran cosa. Sí, mamá, tranquila. Yo me ocupo de todo. Arnie vendía manzanas en la calle. Alinek ere bere familiaren goraberak eta bere bizitzaren goraberak kontatuko dizkigu. Beraz, berak egingo du Comic Underground, ikusten duzu, ezta? Txuri beltzean, baita ere berak nahi dauen edukiarekin, autobiografikoa, honetan ere, eta bape zentsura gabe. Kontatuko du bere gurasoen ezkontza eta bere erditzea. Bera jaio egiten da eta berak ematen dio bere buruari Kaio izena. Kaio izango zen kankarra ero mespretsuzko zelan izango zenuke zeu. Kaio ere erderaz, Kaio ez, bada zerbait. El Kaio, kankarra edo, bai? Bere burua alako zera. Karo, baina eske behitxu ze kuriosoa den, zelan, ja, hasieratik, zelan agertzen du bere burua Robert, eta zelan agertzen da Aline. Osa, bata, bere burua goraipatzen, eta horrela, era ziur eta zelan agertzen da, eta Aline
gutxi esten. Baina, baina ala ere, claro, hitzaldi osoan zehar ikusiko duzuelez, badaude hemen estrategia ezberdinak, bai? Gero ikusiko dugu, ze konstentiak ziren biak, bai? Zenolako kontrako aurre juskuak egongo ziran, eta, claro, haien harrera ezberdina izango zan, así que haien jarrera ere ezberdin izan zan. Alinek oso argi izan zuen hasieratik emakumen kontrako aurre juskuei aurre egiteko, apaltasunez agertzea izan dela nahiko ondo da bilen estrategia. Bai? Alin, unmetan. Niri gustatzen zat argazkiak ipintzea, ze argazketan eraskotako informazioa agertzen da, bai? Ez bakarrik janskera, orrazkera, jarrera, zenolako sofa, ohiturak, familia mota, bai? Zuek ere badakizue argazkiak irakurtzen, bai? Gizarte maila, bera, todavía prefiero los borrachos a los abstemios, pero esta es otra historia. Bueno, en fin, sigamos con el estúpido estilo de vida de posguerra en el que cayó mi familia. Mis padres se zambulleron en la guerra de ostentación moderna judía, pero no eran los peores. Los de enfrente lo hicieron de maravilla. Hau da, ironia. Alinen lan guztietatik, ironia batzutan sotilla eta fin-fina, eta beste batzutan ez hain fina. Baina, entzun, jasotzeko edo, bakoitzaren tonoa, zein den Roberten ahots narratibo eta tonoa, eta zein den Alinerena. Kailua. Hau da, honetan, Love Dash Band, querido Kaio, hauek dira Alin Kominskiren relato autobiografikoen bilduma bat da. Comida, sexo, muerte, felicidad, amor, dolor, eta bere adatza hain era marrosteko obsesioa. Berak aitortua, Material guzti hauek oso berritzaileak ziren. Karo, material hauek arrakasta handia izan dute, eta eragin handiko materialak izan dira. Eta igual orain ez dugu ondo neurtzen bere momentuan, 1973, lauan, zeian, ziren materian apurtzaile eta berritzaileak. Bai? Berak kontatzen du, bere historioa. Eta baita ere, emakume baten begirada. Hau da, zer zen emakume bat izatea hamarkada horretan. Los años de formación, los 14, 15, 16. Bueno, espero parecerlo bastante chunga. Eta baita ere, zenolako jarrera harremanak sortzen hasi zirenian. Eta bitu, ze era eskematika, baina era berean esanguratzua. Zelan, bera harremanetan sartzen danean maitasuna nahi dauen, eta mutilak aldiz, sexua. Ay, Dios mío, me muero, me está mirando, espero estar guapa, maitasuna, maitasuna, maitasuna. Eta gizona, parece que la gorda del fondo tiene mucho interés, le tiraré la caña, sexo, sexo, sexo. Agertuko diren irudi guztiak ni eskaneatuta daukadaz. Inork nahi edo behar baditu zeo zertarako eskatzia soilik da. Vale? Edo bere lehengo harreman sexuala eta bortzaketa bat kontatzen du. Oh, nena, no, para, creo que me dejará. Y más tarde, oye, ¿te hace una hamburguesa? Tengo hambre. No se lo cuentes a nadie. Yo no.
Eta berak behin eta berriro dino ezetz, eta ezetz, eta ezetz. Karo, hau da, gehienetan, nik gitxienez kontrolatzen ditudan guztietan, kontrol bako informazioan eta edukian, bai, gizonen eskuetan, emakumen kontrako indarkeria sexuala handia agertzen da. Baina gizonen begiradatik. Eta honetan badugu justu emakumen sensibilidade, begirada eta esperientziaren kontaketa. Indarkeria hori jasotzen duzunean, erasatua zu zarenean. Hau kontatzea bazan oso ausarta. Zan iaia suizida. Ze karo, gogoratu zen garaian gauden, bai? Eta ze errez jartzen zitzaion. Andra bati, balizuna, ero puta, ero etiketa, eta kabo. 1968an, 20 urte dituenean, Karl Kominskirekin eskontzen da eta Arizonara doaz. Oso gazte eskondu ziren biak, bai? Eta berriro ere, más Cayo, que es muy grosera. Han pasado 10 años desde que visteis al Cayo, que iba al instituto, ahora está casada, vive en Arizona, ha aprendido mogollón, pero la vida sigue siendo un infierno y tiene mogollón de dudas. Eta hasten da, beste era bateko, oin arte izan da, itxuraldetik eta, neska on bat, bai? Judu on bat, eta orain ja, garaiko hipia eta estetika horrekin. Kontatuko du, zelan eskontza zan oso aproposa berarentzat, oso gazte eskondu zala, que pasa el tiempo, que se da la bebida, que trabaja poco y aún así se gradúa en la universidad, que encuentra los cómics eta horretan ja ikusten du bere gitxienez frogatzeko arte egiteko beste modu bat. Ze Alin Kominskik arte ikasketak egin zituen, baina arazo handiak zituen perspektibarekin eta eskalarekin, ez zuen ondo kontrolatzen ohiko teknika edo realista, eta baina berak ez zituen ezagutzen beste komiki hauek, ezagutzen zituen betiko komikiak, baina ez komiki undergroundak. Orduan, komiki undergroundetan zegoen mundua irudikatzeko modua, berarentzat aproposa zala deliberatu zuen, eta orduan utzi zituen bere ikasketak eta margosteko lana, ja martzan zituen lanak komikiekin hasteko. Eta behin eta berriro kontatzen du que ella no sabe dibujar. Eta egongo da etengabe geroago beraiek elkarrekin lanean hasiko direnean hori esaten. Ez que no sé, ikusi eta entzungo duzue. Hasta los artistas más tocos aconsejaron al Cayo con el dibujo, pero fue inútil. Yo soy un Cayo y nunca lo haré bien. Soy el Cayo y no sé por qué me sale dibujar así. Baina gero, irakurri. Pues vale, hau da, bere burua autorizatzeko modu bat. Nik ez dakit ondo marrazten, ez dakit era finean egiten, ni oso txartu egiten dut, baina tira. Ez dakigu zenbatetan den estrategia bat, zenbatetan den benetako aitorpen bat. Bueno, 1990ean banandu egiten da, eta San Franciscora doia, eta tuvo suerte, y llegué justo cuando se preparaba el primer Women Comics. Necesitamos al menos 12 páginas más, busquemos más mujeres, hay que sacar el primer número ya mismo. Hau esaten dau Rina Robbins. Yo estoy haciendo unas páginas sobre una chica que se llama Goldie. Y mi compañera de piso también dibuja un poco, podría hacer una página. Vale, genial. ¿Cuándo puedes tenerlo? Espero que refleje una fuerte conciencia feminista.
¿Cómo te llamabas? Aline Cummins, que me acabo de mudar. Vale, pues sí, claro, hay que combatir a esos cerdos machistas de por ahí. Ahora soy feminista. Oh, no creo que me hayan aceptado. Zeintzuk dira andra guzti hauek. Bueno, andra guzti hauek dire Women Comics komiki feministaren sortzaileak. Batzuk aktivistak ziren, aktivista feminista, beste batzuk pacifistak, aktivismo ezberdinetatik etortzen ziren andra guzti hauek. Baina, gehienak feministak, eta baita ere, hainbat kasutan, gizon komikigilen bikote sentimentala. Hau da, hasiera batean, kontrol eza horrek, ematen zuen askatasun osoa ekarriko zuela eta era guztietako edukiak. Baina gero, erakutsi eta frogatu dudanez, gizonen partetik hainbat fantasia eta hainbat fantasia ere agertu ziren. Eta bikote artistikoa aurrera eramateko arazo larriak izan zituzten eta erabaki zuten nahiago zutela. Hasiera batean emakume hauek parte hartu nahi zuten gizonezkoen aldizkari underground horietan. Baina gehienetan edo materialak ez ziren haien gustokoak, edo edukiak ez ziren haien gustokoak, edo betxu ze ironia handia. Izatez, era konstientean sortutako material itxusiak ziren. Baina emakumeak kaleratzen zituzten haien materialak oso itxusuak zirelakoan. Eske itxusiak dira, zureak ere, baina ez emakumeenak antza itxusegiak. Orduan, guzti hau ikusita erabaki zuten haien komikia egin behar zutela eta propio elkartuko zirela eta propio sortuko zutela emakumeen komiki zela undergrounda, Women's Comics izenekua. Bueno, Women Comics egitasmo honen ezaugarriak behitxu, biztan. Emakumeak oso era horizontalean agertzen ziren. Eta ez ziren bakarrik artistak, batzuk amak ziren. Eta hor agertzen dira, semeak, alabak, txakurrak, bakoitzare, eta bakoitzak irudikatu egiten dau bere burua. Hau da, Alinek irudikatzen dau Alin, Trinak, Trina, Lorak, Lora, bai? Eta, hemen daude hasierakoak. Michelle Brand, Lee Mars, Laura Fontaine, Patricia Mudian, Sharon Rudall, Aline Kominsky, Trina Robbins, Carrie Marie Haskell. Batzuk ja ama ziren. Orduan erabaki zuten etzela ideia ona aldizkari bakoitzaren arduraduna beti berdina bera izatea. Beraz, egin zuten era txandaka. Hori da, txandaka. Así que batzutan, baten etxean elkartzen ziren, beste batzutan bestearenean, eta txandaka ardura. Hau da, ardura, hau da, lanak eskatzea, sasoian heltzen direla ziurtatzea. Banatzea, jasotzea, dirua. Imprentara eramatea, salgai jartzea, badala nazta, berak badaki. Baina giroa, ikusten duzue, giroa, elkartasun handiko giroa, eta oso era horizontalean agertzen dira, bai? Danak berdinak. Karo, The Women Comics honetan gaiak, emakumen gaiak ziren. Eta komiki hauetan agertzen zen begirada, bazan begirada feminista. Begirada komikietan ez da bakarrik nondik ikusten dozun, eta zelan ikusten dozun. Baita ere norantz zeri ematen diozu kasu. Hau da, emakume hauek ekarri zuten emakumen gaitegia, normaltasunera komiki gintzan. Eta hauen bitartez hasi ziren hilekoa, amatasuna, abortoa,
eta abar luzea komikietara heltzen. Komiki hauek, claro, beraien zirkuito paraleloa ere egin behar izan zuten. Non saltzen ziren komiki hauek? Bueno, batzuk kalean, manifestaldietan, baina baita ere abortatzeko kliniketan, eta emakumen etxeetan, eta emakumen taldeetan, oza, beste oso esanguratsua da, ezta? Komiki alternatibo bakoitzaren zirkuitoa, ezta? Bueno, izan ere, emakume, komiki feminista hau etzen estatu espainolera heldu. Claro, ze komiki hauek gero itzuli egin behar ziren, eta baina gizonezkoen komikiak, bueno, arrakasta itzela ukizuen, eta uholdean etorri zan Europa osora, eta baita estatu espainolera ere. Bueno, eta Euskal Herrira. Bai? Emakumena aldiz ez. Ze karo, gehienetan pertsona bat egoten da horretan. Osa, estatu batuetatik Euskal Herri, Espainiara ekartzeko gizona zan katalan bat, eta katalan horrek urtea pasata oindino oso harro aitortzen zuen berak ez zuela emakumen komikiak itzuli eta ekarri nahi. Gehienak, senarren errentak edo zirela horregotearena. Orduan, berak ez, gainera, emakumeek oso itxusi marrosten zuetela, eta ezekitela ondo marresten. Eta hori esan zuen, hil baino lehenago, igual, gehiago, 60 pertsonen aurrian. Ni neu ere. Eta karo, ni harrituta geratu nintzen. Eta galdetu nion, Tina Robinek ez daki marresten, eta, bueno, Tina padaki. Eta Flora Frontanek ez daki. Flora bai padaki. Eta linek, hombre, eske zenolako adibideak, zirenak, bueno, horregaitik ez pasan, beste zehosegaitik izango zen, baina argi zegoen emakume horiek ez zirela itzuli behar. Eta berak hartu zuen era konstientia, guzti hau, kontatzen ari nazen guztia, ez itzultzeko erabakia. Eta guk ez ditugu ezagutu, eta guk ez ditugu ikusi. Eta gure gazte denboran, guk komikiak eta kontsumitzean, askoz jota, Espainian sortutako komiki gintza feminista kontsumitzen genuen, baina hau ona etzen heldu. Eta bitu zenolako komiki apurtzaile eta bitu koloreak, bai? Koloreak eta protagonistak. Oso parodiko eta ironikoa eta umore handikoa. Eta honetan, komiki mota honetan hasi zen Aline Kominsky komikia sortzen. Beraz, ja, basekarren aurretiko esperientzia ironiko, umoretsu eta apurtzaile aldarrikatzailea. Izan ere, Goldi izeneko autobiografia bada nik dakidala, eta zera historiatzaile guztiek esaten dute baietz, bai, emakume batek argitaratutako lehengo komiki autobiografikoa. Women Comics honen barruan. Horregaitino bakarrik, ja, alien egon beharko zan komiki gintzanen historioan, bai? Eta horretan kontatzen du, kontatu beharretzana. Sexoa, masturbazioa, ligoteoa, drogak, alkola, judua izatea. Baina, zorieneko amoiera batekin posposik badoa, bai. Eta halako emakume batek ez zuen zigorrik jasotzen, baizik eta askatasuna. Igual edukia zer ikusia izango zuen gizonezko horrek hartutako erabakian. Zikuz autu zenuen, Espainia. Eta gaiak, gai, abortoa. Karo,
begirada feministan agertzen ziren beste erabateko emakumeak. Lehen esan dut, bai? Robert Crownen begiradan emakumeak ziren, nahiko emakume animalizatuak, askotan desitxuratuak, deshumanizatuak ere. Bueno, begirada feministan alderantziz egiten da eta emakumeak humanizatu egiten dira. Zelan egiten da hori? Haien kezkak, haien sentimenduak, lanak, haien borrokak eta agertaraziz. Bestelako familiak, beitu, afroamerikarra. Adin ezberdinetako emakumeak, gainera haien arteko sororidade harremanan. Maitasun, amatasun ez idealizatuak, edo alkoholismoa, enpekotasun ezberdinak. Guztiz modernoak. Gaur egungo komikian, hauek dira gaiak, pitxu noiztik daudeia. Eta hauek dira egungo women komiksekoak. Trina Robbins ia zilzan, baina azkenian bai, lortu zan, ez dakizen bat urte pasata, markadak pasata, Drown and Quarterly egin zuen aldizkari guztien bilduma, tomo bitan. Eta eros daiteke, momentuz ingeles ez dago, inork ez ditu itzuli, baina jakin online eros dezakezuela The Complete Women Comics. Euskal berzinoa, badogu. Nik orain hitzeman behar dutzu. Kontatzeko guri zelan sortu zan, Aizan izeneko komiki bilduma feminista lehena eta hamarkadetan bakarra. 1900 da, larogeta bai, hornon bait. Bueno, ez dakit ezagutzen duzuen Naparjei fanzinea, egin genuen, Naparjei fanzinea sortu zen manifa baten arira. Nafarroan ari ziren gerora mantendu den zonifikazio hori eskoletarako toki batzuetan euskalduna da, beste batzuten erdalduna. Nik uste dut izan zela horren arira bilagun elkartu ziren, Asisko eta nola da berrian tiratxoa marrazten duena osuna dena. Ez dakizue tiratxoa. Ez, barruan katutxo bat dauka eta ergatiboarena, zaldieroa, hori da, bi horiek sortu zuten fanzine bat, baina lau fotokopia zirenak. Eta hori joan zen handitzen eta pusten eta zenbait jende elkartu zen eta azkenian baginen talde handi bat. Eta zuk esan duzuna, bakoitzak nahi zuena botatzen zuen komikira, baina egin behar genuen dena maketatu, enprentara eraman, tabernetara eraman, jaso dirua, eta diru horrekin urrengo alea atera. Eta gerotan neska gehiago geunden hor inguruan, eta lako batean erabaki genuen, atera behar genuela gure alea. Monografiko bat. Eta hemen falta da, baina... Salba eslipaz egoen itxatxia zera guztietan zen, beti saiatzen ginen opari bat jartzen Naparjaiden. Sexuarenean, bazegoen kondoi bat, eta ispilu bat, bakoitza begiratzeko nolakoa zen, begirada ailegatzen ezen tokietan, beti zeozo. Eta guzti hau, Women Comics ezagutu gabe? Bai, ez zainuen ezagutzen. Ez. Bueno, Euskal adibidea. Karo, baina ze, 20 urte geroago. Kontatzen ari nazen guztian 1976an edo izan zan, eta 20 urte geroago. Dana dela, urrengo urtean izango da 30. urte horrena. Igual egin behar dugu Aizan moduko zera, edo Aizan aizakero, eta lehen berak esan dauna, kopa bat oparitu. Eta elkartzen dira. Ese año conocí a mi futuro marido, el famoso idiotista, oso famatua zan, qué rodillas más bonitas. Me gusta lo que haces, dibujas a mujeres rudas como yo, qué rodillas más bonitas, se llama cosificación, seguro enek ezagutzen duzu, Ah, sí, ya, yo tengo mujer y novia, lo sé. Bien bitartean,
Alinek jarraitu zuen bere, beste aldizkari batzuk egiten. Bai? Twister Sister izenekoa beste egile batekin, hauek dira Alinen azalak, Alinek marraztutako azalak, Nadian Nomirekin. Eta elkartu ziren, baina hasiera batean ez zegoen bikote sortzerik, banandu ziren, eta kontatzen ari direna da kontu berdina, bai? Hor daude, zer egingo duten, zer ez duten egingo, saiatuko diren, ez diren saiatuko, eta bakoitzak kontatzen du, zelan daroan, bai? Haustura eta buru hauste hori. Bitu zelan kontatzen eta irudikatzen duen Alinek, eta zelan kontatzen eta irudikatzen duen Robertek. Ze ezberdina da. Ze ezberdina, bakoitzaren sensibilidade, begirada eta gaiara hurbiltzeko modua. Alineren kasuan guztiz lehengo planoan eta era sentimental psikologikoan, eta baina behitu estanda. Estanda, eta gizona askoz, testu ingurua, bera dago agertzen da, testu inguru barik, bera da, eta bestean hor dago bankua, arbola, eta bera izkina batean. Bueno, eta, pues sí, berak dio. Pues me he vuelto alguien más o menos sensato, ahora soy un buen tío, quitando algún controlillo ocasional y... Ay, siempre logras que me ponga a tono contigo, Bob. Sí, eso es porque llevamos un buen rollo. ¿Me entiendes? Sí, y ya va siendo hora de que me saques en esta historia. Ay, ¿no es una monada, tíos? También dibuja cómics. Oso esanguratsuea da. Berak hasieratik argi ustea Alin ere artista dela. Komikigilea dela. Eta, hau da, bikote honen, bastakit, alderik postekoena edo, eta oso aparta, salbuespen moduko bikotea da, hau, Hau da, gizonak hasieratik argi izan dau, Alin bera bezain artista zala, eta ikusiko dugu, orain, bionartean sortutako materiala eta hortik hitzaldi honen izenburua. Momentu batean, erabakitzen dute, Dirty Laundry moduko materiala sortuko dutela. Eta 4 eskuetara ibiliko direla materiala sortzen. Hau da, biek bazeukaten oso argi bakoitzaren papera, bakoitzaren zeregina, eta gero oso errez adosten zuten edukia, eta gainera, horreratzaren naz. Baina, begiratu, kanpoko begirada. Zelan ikusten zuten haiek sortutako materiala, zenolako egitasmoa zen beraientzat, eta zelan ikusten zen kanpotik. Beitu, draw together, ingelesez. Beitu gazteleraz. Ingelesez izango zen... Elkarrekin marrazten. Elkarrekin marrazten. Eta ingelesez, háblame de amor. Kuriosoa, ez da? Guztiz esanguratzua. Emakume bat dauenean, ja sentimentalizatzen da, bai? Eta draw together da biak, mai berean ipintzea. Together, bai? Baina, háblame de amor, dinosu. Eta hori, editorearen begirada zein da? Eta, azten dira marrazten. Beitu, zelan den. La cosa va así. Yo soy el señor Robert Crumb y me estoy dibujando a mí mismo en esta tira. ¿Queda entendido? Vale, y esta es mi encantadora mujer, Alin, que también... Espera un momentito. Bob, yo puedo hablar por mí misma, ¿no crees? Bueno, amigos, hola, soy Alin y quería deciros que yo también me estoy dibujando. O ando con ojo, a mí este estilo me anula. Es más dominante. Bueno, a ver, ya estamos en la última viñeta. Rápido, venga, un chiste. ¿Y por qué tengo yo que hacer siempre la parte más difícil?
hau gehiagotan agertuko da. Bera ja, Roben geratzen da, ai ama, bukatu behar dugu, bukatu zeu, eta bera, bale, bukatuko dut, baina, eta berak, oso interesgarria da, gero, Robertek zer aitortzen duen binita guzti hauetan. Bera ez dela hain umoretsua, bere umorea ez dela hain fina, gainera badituela txiste pare bat eta hortik bera ez dala oso zera ataratzeko. Antes de que aparezca, dejarme deciros que los dos somos grandes artistas de grandísima sensibilidad y que las hemos pasado de todos los colores, en serio. Calma, calma, Lynn, que tampoco hace falta abrirles nuestro pecho en la segunda tira de la serie. Espera un poco. Bueno, solo trato de ser sincera. ¿Qué quieres? Bueno, vamos a ponerle un poquito de humor al asunto, ¿vale? Déjame pensar. ¿Qué tal está tu madre? Compra Dirty Laundry, los John y Yoko de los Comic Underground, escenas de sexo morboso. Bueno, y quiero decirte otra cosa, Robert. Yo no te obligué a que saliéramos juntos en este cómic. Les dirás que todo fue idea tuya, sí cielo. Es verdad, amigos, fue idea mía. Yo le sugerí a Lim que saliéramos juntos, así que en caso de que alguien piense que soy un pobre judío manipulado, se equivoca. Fue idea mía, de verdad. Lo hablo en serio. Y también quiero que sepáis que lo que opino que la viñeta en la que mete mi cabeza dentro del vómito es de lo más depravado. Estoy orgullosa de ser suez. Hau da, kaleratzen hasi zirenean, Dirty Laundry kaleratzen hasi zirenean, oso hasieratik idatzi zioten komikizalek, aurretiko komikien zaliek, eta idatzi zioten zerari Robert Clooney esanez, bale, zure maztea da, gure badozu, ekin egon larrutan edo gure dozunia, baina mesedez, ekarri komikietara. Gainera oso txarto marrazten dau, eta ez dugu zurekin ikusi nau. Ikusi nahi ze, nolabait, debaluatu egiten dau zure lana. Eta etengabe eskatzen zioten mesedez, Andra, bineta horietatik ateratzea. Eta hortik, berak esaten dauena. Argitzea bere ideia izan zala. Hortik aurrera, hamarkadatan ibiliko dira, alkarrekin, lau eskuetara, binetak sortzen. Denetarik kontatuko dute. A ver, Alnin, dices que te preocupa lo que piense la gente, pero a ver, ¿qué te preocupa exactamente, pastelito? Bueno, pues para empezar, que mi retrato parezca demasiado burdo y feo comparado con el tuyo y que la gente se burde de mí. Pues que se jodan. Deberías tener más fe en tu propio trabajo y no dejar que unos don nadie te hundan. A ver, por ejemplo, tu retrato junto al mío. Es romántico. Ay, sí, pero el mío es muy malo. Parece que lo haya dibujado a un retrasado. ¿Qué va, qué va? Es una buena mezcla y es muy agradable a la vista y es innovador. Nadie ha hecho nunca un cómic así antes. Es un paso histórico. A ver, ¿que tu dibujo es un poco agarrotado? Vale. ¿Que tu diálogo resulta afectado? Vale. ¿Y qué? Es genial. Así que cambia ese ceño fruncido, cielo. Claro, es que aldea oso handia da. Robert primeran idazten dau. Eta gainera duen estiloa da guztiz detallosoa. Preciosista oso. Es que hain da preciosista, orduan da kasu. Detalli niminioetan, bai? Orduak ematen dituen gizon baten irudi bat, oso era harinean eta batez be espresioa ekarri nahi dauen beste egile baten lana parean. Karo, begirada teknikoa bada, karo, zer esanik ez, Alineren lana geratzen da bigarren mailan eta bai, baina bitu hasieratik zelan indartzen dauen, bai, berritasuna eta Robertek. Eta oso kuriosoa da, ze gero Robertek bestelako lanak egiten zituen, eta oso kontraesan handiak irakurtzen eta ikusten dira Roberten zeukan jarrera publikoa eta emaztearekin zeukan jarrera pribatuarekin. Eta oso kuriosoa da, orduan, karo, arbuiatzen eta mespreziatzen duzun egile misogino hori, gero, etxean,
beste gizon bata. Bada, gizon hurbila, bere emaztea maite, besten eta sostengatzen dauena, etengabe, ze alinek askotan duda handiak izaten ditu. Eta etengabe dago, berak ez dakila ondo marrazten, berak ez deko la kalidade nahiko horik, berak, bai, eta adibidez, amatasuna eta aitatasuna, haurdunaldia, orain hemendik aurrera hitz egingo dute. Hitz egingo dute ohean, hitz egingo dute lorategian, komunean eta baita ere mai gainean, mai azpian, jesarrita, etzanda, hitz egiten dute. Hitz egiten dute maitasunari buruz, hitz egiten dute komikiek beraiek sortzearen inguruan, eta amatasun eta aitatasuna oso era ez idealizatuan kontatzen dute. Bien bitartean, Alinek jarraitzen du bere lana. Eta Twister Sister sortzeaz gain, editore lanean hasten da. Eta beste honen moduko aldizkariak pizten, edo zuzentzen, edo dinamizatzen, edo edukiak hautatzen, hau da, editore lanean. Eta oso beharrezkoa da editore lana edozein literatur edo komiki sisteman. Materialak hautatu egin behar dira, zailkatu eta abar. A ver, Aline, en el último cómic que hicimos, tras un montón de dificultades y adversidades con nuestra hija, al final conseguimos tener sexo, pero entonces creíste que estabas preñada. Oh, Dios mío, me dijiste. No lo estoy, gracias a este retraso. ¿Te acuerdas? Sí, fue un final brillante, gracioso, irónico. Toda la historia fue un intuitivo retazo de vida. ¿No crees que nuestro trabajo es muy positivo? Hau da, ez behinka jarraitzen dute eta baita ere zekaro. Badinozut, etengabe lan egingo dute hamarkadetan zehar. Bete egin behar dira, eundaka komiki historio ezberdinak beraien bizi, baina ez da... Izan. Bos minutu. Vale. Bueno, eta dudak ere. Eta oso ondo dago zelan, Alinek dudak agertzen ditu, etengabe, baina Robertek ere bere zalantzak baditu. Ay, bueno, tendría que haber, sí, tiene razón Trina Robbins, está... Oye, yo tendría que haber probablemente dibujado toda esa mierda, no, Trina tenía razón, no te preocupes. Bion arteko harreman hori sostengukoa, eta momentu batean erabakitzen dute badala Europara mugitzeko unea. Eta ja Robertek badu kotizazioa handia, eta maleta bat hori irudiz betetarekin Frantzian gaztelu bat erosteko diru beste lortzen dute eta Frantziara doiaz. Gaztelu batera. Karo, egia da momentu horretan justu izan zen, azkenengo ikutua izan zen Krum izeneko dokumental bat kaleratu zanean. Eta dokumental horrek tirabira ondiak ekarri zituen bikote honetara, eta berak erabaki zuen, que se cogía la gallina de oro, hemen dino, eta badoa zela. Eta hortik aurrera Frantzian bizi dira. Eta Aline hilda, baina Robert bizirik dago eta Frantzian dago. Beitu zera horizontalean marrazten dute haien zeregina. Lanean ari dira, baina bata bestearen ondoan. Berdintasunean. Así que vas a dejar de dibujar cómics, Aline.
qué pena que malgastes un talento así. Ya, pero yo ya he dibujado mucho, esto es muy duro, prefiero dejarte a ti solo, yo soy un parásito inútil. Anda, que no, que eres una ama de casa encantadora y tu carrera como dibujante, espero que no te rindas, necesitas más mercados creativos y no solo cocinar. Ay, es que estoy harta de conformarme con los estándares artísticos de los modernos. Ay, Robertek ospea handia eskuratu du, bere lanak izugarri kotizatzen dira, izan ere hemen dagoen zera irudi misogino, guztiz misoginoa lehen komentatu duguna, hau ez dira emakumeak, arangutanak, zer dira. Bada komikien lanak arte galeria batera ikustera joateko gonbitea. Bai? Eta elkarrekin bidaiatzen egon dira, etengabe mantendu da maitasun hori. Ay, eres un tipo encantador, estoy encantada de estar contigo, te quiero, Bueno, por lo menos no nos decimos adiós cabreados, es algo que me da miedo cada vez que me pongo a pensar que podemos separarnos. Ze aline nago nekatu zan, eta berak bai erabaki zuen jubilatzeko adina izango zuenean, benetan hartuko zuela erretiroa eta bat zituela beste zera batzuk, ezta? Fíjate, hemos hecho la cama juntos desde hace 21 años. Eta bitu ze ondo adierazten duten kanpotik datorren bikote artisten kontrako aurrejuskua, dino, la gente cree que te domino, no entiendo por qué, yo tampoco. ¿Soy tu musa o un coñazo? Bueno, las dos cosas, cariño. Humore hori. Baita ere, bera kontatzen dau bere alkoholizatzeko prozesua eta gero zelan izan zuen, bueno, hiltzeko zorian utzi zuen istripu bat, mozkortuta zeuenean, eta utzi, bueno, alkohola utzi zuela, eta kontatzen du desalkoholizatzeko prozesua, eta baita ere, edertasuna eta gaztetasunarekin izan duen obsesioa. Egin dituen ebakuntza zera estetikoak eta aitortzen ditu eta marrosten du bere aurpegi berria, bere gorputz berria eta hainbat binetatan bera da oso aintzindaria, adibidez menopausia hitza eta bizipena lehendabizi agertzen da Alinek. Ai, ya tengo, abriré talleres de yoga por todo el planeta y pintaré el resto de mi vida. Ay, de verdad, no debería ser tan trabajo con tu negativa, con tu trabajo en los cómics. Eres muy buena narradora y tu dibujo tiene algo muy expresionista. Y los huevos frescos, qué ricos. Eta behitzuzela bukatzen duten. Bueno, pues es que quizá yo ya lo he dicho todo y yo quiero descansar, reordenar la casa. Y hay muchos historietistas jóvenes geniales y puede que hasta haya inspirado a algunos a desahogarse. En concreto, he recibido una carta genial de Phoebe Glockner en la que dice que le encantó mi historia y que se sintió muy inspirada por mi actitud hacia la familia. Me siento tan halagada. ¿Vale? Se acabó. Ya nunca más tendrás que dibujar un cómic en lo que te queda de vida. Sí, mi carrera ha terminado, descortar en champán, buenas noches, salir, y ahora quiero hacer películas. ¿Quién me interpretará a mí? Charlatana hasta el final. Fin. Azkenengo viñeta. Hortik aurrera, bai, egin nahi zuena, egin zuen. Beste estilo batian marrasten, bidaiatzen, kolorea ekartzen eta baita ere askotan Robert Krunekin bidaiatzen. Berak Robertek jasotako sariak, omenaldiak, gonbiteak izan ere, 2013an Bilbora etorri ziren. La Risa de Bilbao humorezko festivalak Robert Crumb saritu zuen. Eta Robert berak aitortu zuen Alin askoz hobeagoa zala. Alin bazegoen publiko artean eta Robertek egin zion igotzeko keinua. Hau ikus daiteke. Eta esan zion, igo neua, zu hemen egon behar zara. Eta ikusten da, bai? Eta Alinek esaten dio, ez, zu konbidatu zaituzte. Zu egon. Nien nabe konbidatu. Eta ez da igotzen. Eta bera dino, bueno, pues
Según algunas críticas, yo debía de haberlo dejado hace mucho. Recuerdo aquellas cartas dolorosas con los primeros Dirty Laundry, déjala en la cocina, dedícate a dibujar, que quizás folla muy bien, pero manténla apartada de la puta página. Pero eso no dejé que me influyera. No lo hiciste. De hecho, me produce cierta satisfacción irritar desde hace 20 años a los fans de Crumb. De hecho, me has influido mucho para que haga guiones más autobiográficos. A los que no les gusta este tipo de historias, que prefieren superhéroes y la aventura, siempre tengo grandes ideas para los demás, pero me falta ambición. Bueno, al menos estoy en el sur de Francia. Te has ganado un pequeño nicho en la historia de los cómics. Con eso basta. Eta egia da, Drauan Quartelik atera zituen bere lan guztiak hori Querido Cayo izenekoan, eta eragin handiko sortzailea bilakatu da azkenengo hamarkadatan. Graphite Women izeneko saiakera honetan egiten dute bere lanaren azterketa kritikoa eta teorizatzen dituzte haien ekarpenak, haien lorpen estetikoak, baina bereziki haien ekarpenak. Historio autobiografikoak ekartzekoa, salaketa feministak, sakontasuneko autobiografiak, bestelako umorea, ironia, baina bereziki maisua zan baten aurrean agertzeko ausardia eta etengabe kontatzeko zeukana, kontatzeko abilezia. Eta hortik aurrera oso historio solteak argitaratzen ditu, eta batean kontatzen du zahartzearen kronika, oso berria da. Material guzti hauek lehendabiziz agertzen dira, komikiaren historioan. Gaixotu zan, eta hiltzeko zorian egon zan, gero kontatzen du. Azkenengo materiala iazkoa da. Sálvese quien pueda izenekoa. Eta horretan, kritika soziala handia, Eta bi esku gehiago. Eta orain, 4 eskuak ez dira Robert Crumb eta Lynn Kominskirena, baizik eta Lynn Kominsky eta Sophie Crumbena, bere alabarena. Eta alabak galdetzen dio amari bere abortoen inguruan. Eta oso ondo dago, kontatzen dira bakoitzaren abortoak. Amak izan zuen, Alinek eukizuen lehengo seme bat, seme edo alaba berak ez zuen jakin adopzioan eman zuena, eta geroako, eta kontatzen du zelan aldatu den, eta ze alde handia dagoen bere lehengo abortutik bigarrenera. Eta mugimendu feministak ekarri zuen abortatzeko kalidadea. Aquella maravillosa y civilizada clínica fue cerrada poco después a causa de alguna falsa infracción sanitaria. Eta gero, alderantziz, alabak bereak kontatzen ditu. Eta badago, hauek dira bere azkenengo 3 binetak. Zorionez, eukizuen bigarren minbizi bat, pankreasekoa honetan, eta hiletardi batean hil egin zan. Robert Crumbek sortzen jarraitzen du Frantzian. Badago.